hasi da diada Bartzelonan, hemen Espainia plazan, eta azkeneko egunetan espero bezala arrakastatxua izan da. ANF-ek eguerdian eman dituen datuen arabera 450.000 lagunek eman dute izena, baina azkenean jende kopurua handiago izango da, eta 1.000.000 lagun inguru bilduko zituen ziurrenik gaurko diadak, udaltzaingoak emango du geroago datu hori. Eta beno, jendearekin egon gara, eta ba, beno, era guztietako iritziak daude, batzuek uste dute, ba, aster urrengo hauteskundetan, Kataluniako parlamenturako urrengo hauteskundetan, 150 gaindituko balute alderdi independentistek, ba, berriro alde bakarreko independentzia adierazpen bat egin beharko litzatekeela. Beste batzuek uste dutena da, ba, gaur egungo lider politikoek egin dutela beraien bidea, eta beste lider politiko batzuk behar direla, ba, independentzia lortzeko erronka honi aurre egiteko. Ez eta badira aldi berean, ba, pentsatzen dutena, ba, horrekin ados daudenak, baina beste ideia bat planteatzen dutenak eta esatu dutenak, ba, independentismoa batzen duena, ba, ba, Biltzar Nazional Katalana, hau da, ANC dela, eta elitzatekela gaizki egongo ANC bera alderdi bihurtzea, Eskozian Scottish National Party den moduan, eta horrek independentismoa aglutinatuz, ba, ba, botoetan, ba, independentismoak orakada nabarmen bat edukiko lukela. Dena dela, denek gauza bat eskatzen dute, mobilizazioi eusteko, eta alderdi esaten dute beraien interes alderdikoiak alde batera uzteko, batasunaren izenean, bestela ezingo dela aurrera jarraitu.